Aurten gaudan lan hilak aurkotzeko karneta eta batzeko. Maia berri bat erosteko biharra daukat, lagunduko zazue? Eko kaleko dendan mueble politxak erosi ditut etxerako. Itxulapikuan daukatenakin erose behar dut beste egunean ikusi neban jokua. Tokiko dendetan erosketak egiteak onura ekonomikoak dauzka herritar guztientzat. Adibidez, gure erosketak Bergaran egiten dugunean, 100 eurotik 55 herrian gelditzen dira. Zentro komertzialetan egiten dugunean berriz, 100tik 15 ero gutxiago zentro komertzial hori ez badago herrian bertan. Bergarako dendetan erosketak egiteak guztiontzat dauzka onura ekonomikoak. Bergaran bizi, Erdian erosi, denok irabazi. Lehengunean gertau ginuan legatze eta patatape umia gustora jantzen ba? Gustora, ez da? Bai. Zapatuen inbiko jugo afaitxo bat, o bazkaitxo bat zabeldixieri. Bertako produktuak aukeratzen badituzu, bertan, vitamina eta mineral guztiak topauko dituzu. Beraz, badakizu, aukeratu bertako produktuak.